Kaixo, entzule maiteok, zer modu zaudete? Ongi etorriak hau podcastera, hezkidetza eta askatasuna uhinetan zabaltzeko podcasta. Kaixo, ongi etorri hau podcastera. Ni Unai Mindegia naiz eta nirekin batera saio hau landuko duten kideak Aizea Ororbia, Markel Ratero eta Lorea Montero dira. Askatasuna Institutuko lehenengo batxilergoko ikasleak gara eta proiektua aurrera eramateko prest gaude. Ongi iruditzen zaizue lagunak, hasi baino lehen eskerrak eman bar dizkizuegu gure podcasta entzutea aukeratzeagatik. Bestalde, eskerrak eman bar dizkiegu Gorka Urbizuri, bera bestia teoria bat erabiltzea usteagatik. Gauzak ez dira horrela, gauzak horrela xe daude, eta ez da gauza bera. Musika talde asko landuta gero Gorka Urbizu hautatzea ideia ona iruditu zaigu. Bera bestiak gure gaiarekin harreman handia daukalako. Abestionek askatasunari buruz hitz egiten du, eta gero aipatuko dizuegun bezala gure gaiak ere askatasunarekin harreman handia dauka. Gorka Urbizu Berri Txarrak taldeko partaide izan zen, baina denborarekin bere ibilbide musikala bakarrik jarraitzea erabaki du. Honetan zehar jorratuko dugu gai nagusia neraketa sexua da. Gai honen barnean hainbat gauzari buruz hitz egitea gustatuko litzaiguke, askatasun osoarekin. Sentimenduei buruz, sexu harremanei buruz, prebentzio eta gaixotasunei buruz eta abar. Gai askoren artean gai hau arreta ditu zigun. Gai hau tabu bat izan bada ere urte askotan zehar, zer iruditzen gai hau tabu izateari usten laguntzen bagaituzue? Naiz eta egia den gaur egun garrantzi handiago ematen ari zaiola, guk nerabe bezala uste dugu gai hau lantzea oso garrantzitsua dela, eta sexu heziketa gehiago egon beharko lukeela. Gai honi garrantzi handiago emango bagenio, nerabeo konfiantza gehiago izango genuke gugan, eta inseguritate gutxiago izango genituzkela uste dugu. Podcast honetan zuei jakintza gehiago eman behar dizuegu, eta espero dugu erabilgarria izatea. Justo ostenetan Berria egunkarian irakurri dudan iritzi artikulu batean aipatzen zuten nerabe gehienentzat tabu bat dela beraien gurasoekin gai honi buruz mintzatzea. Nerabei lotxe handia ematen die beraien familiei honen berri ematea. Normalean ez dira medikura edo sexologora joaten, baina joaterakoan bakarrik joaten dira. Nerabe askok, naiz eta joateko beharra duten, ez dira joaten, lotxe eta beldurra ematen dielako, eta hau oso larria izan daiteke. Ez badira sexu bidez transmititutako gaitzak, laster detektatzen haien larritasun maila gora egiten baitu. Nik atzo San Joan de Deu eskola de saluten artikulu bat irakurri nuen eta orain aipatu duzunarekin harreman handia zuen. Irakurritakoan iragartzen zuten gehiengo gurasoek ez dakitela nola hitz egin sexualitateari buruz beraien semeekin eta orduan tabu bihurtzen dutela gai hori. Honek epe luzera nerabeek gurasoekiko daukaten konfiantzaren galera eragin dezake. Gai hau naturaltasunez eta askatasunez jorratzea da gakoa. Nire ikuspegitik gurasoek askatasun eta naturaltasunarekin landuko behar zuten gai eta seme alabekin txikitatik hitz egin. Txikitatik lantzea lortzen badute, haien seme alabak nerabe bihurtzean konfiantza nahikoa izango dute haien gurasoengan eta izan dezaketen edozein zalantza galdetzeko eroso sentituko dira. Datuek ere zuek aipatutakoa uste dute agerian. El Diario de Navarran argitaratutako berri batean zioten nerabeek 70-ari, baino gehiagori lotxe ematen diela beraien gurasoekin masturbazioari buruz, sexu harremanei buruz, maitasun erromantikoari buruz eta bar mintzatzea. Hauek iritzeko uste dut Loreak esandakoa egin daitekela, eta gurasoek txiki-txikitatik gai hau lantzea haien semeekin. Justunik Aizak irakurri zuen artikulu bere irakurri nuen atzo. Arreta gehien deitu zidana sexu bidez transmititutako gaitzen datuak eta prebentzioak dira. Zuek uste duzue igo ala jaitsi direla? Nik uste dut igo direla nerabeak oraindik ez direlako kontziente eta ez dituztelako arriskoak antzematen.
Nik ez nago batere ados zurekin. Uste dut bera egin dutela gazteek kontzientzia gehiago hartu dutelako eta prebentzioa erabiltzen dutelako. Nik irakurri dut sexu bidez transmitituriko gaitzak gora doazela, eta kezkarako motibo bat da bereziki gazteen artean izan duten gorakada. Egunero, 15 eta 29 urte bitarteko 1.000.000 pertsona baino gehiagok hartzen dute sexu transmititzeko infekzioren bat. Gehienen nabarmentzen diren sexu transmisio infekzioak klamizidia, gorronea dira, eta 25 urtetik behera dituzten gazteen ematen dira gehien bat. Jo, Lorea, arrazoi osoa zenuen, ez nituen halako datuak batere espero. Nerabe gehienek sexua praktikatzerakoan ez dituzte preservatiboak erabiltzen. Ez direlako hauek ez erabiltzearen arriskoaz konturatzen. Askok pentsatzen dute metodo antisorgailuak hartuz gero dena konponduta dagoela, baina ez da horrela. Metodo asko daude haurdunez geratzeko, baina bakarrik kondoia erabiltzeak liberatzen zaitu sexu transmisioez. Horrek esan nahi du sexu harremanak preservatiborik gabe izaten baditu eta hurrengo eguneko pilula hartzen baldin badu sexu bidez transmitituriko gaitzen bat transmititu aldi datela? Hori da, hurrengo eguneko pilula erabilgarria da haurdunez geratzeko, baina ez zaitu sexu bidez transmititutako gaitzetaz babesten. Lehen aipatu dudan bezala, bi funtzoak betetzen dituen preservatibo bakarra kondoia da. Honek sexu bidez transmititutako gaitzetaz babesten zaitu eta haurdun geratza ekiditzen du. Aizea, zer gertatzen da hurrengo eguneko pilula garaiz hartzen ez bada? Oso errazoa da galdera hori erantzutea. Larrialdiko pilula haurdunaldia prebenitzen du. Sexu harremanak babesik gabe izan eta 72 orduko epean hartzen bada. Hala ere, eraginkortasun hori murriztu egiten da, denbora pasa hala. Lehenengo 24 ordutan eraginkortasuna 95%koa da. Hurrengo orduetan eraginkortasun hori jaisten doa. Hala ere, kontuan izan behar da pilula hori hartzak eragiten dituen sintomez. Nik reproduzion asistida ORG-en irakurri dut ondorio asko dakartzala hori hartzeak. Emakume batek pilula hartu eta gero goragaleak, sarreko mina, nekeak, buruko mina, zorobioak izaten ditu. Horregatik ados nago zurekin aizea. Uste dut kontuan hartu behar direla eragin dituzten sintomak, baina ere berean uste dut oso erabilgarriak dela. Honekin lotutanik irakurri nuen artikulu batean pornografiaz mintzatzen ziren. Uste dut pornografiaren erabilera mintzatea baita ere tabu bat dela. Horregatik sexu heziketa oso garrantzitsua dela eta gehiago garatu beharko zela uste dut. Uste duzu ikastetxeetan landutako sexu heziketa nahikoa dela? Nire ustez ikastetxeetan gai hau gehiago landu beharko zen, gazteentzat gai honi buruz hitzaldia jasotzea askotan aspergarriak izan daiteke, baina beste alternatiba batzuen daude adibidez proiektuak lanak edo horrelakoak egitea. Ura handitan saioan entzun nuen sexu heziketa berandu eta eskas iristen zaiela nerabei. Nerabe askok pornografiara jotzen dute eta horretan zentratzen dira. Uste dutelako plazer fisikoa existitzen den plazer bakarra dela. Zoritzarrez ura handitan entzun zenarekin ados nago. Nire galdera erantzuteko oso baliagarria iruditu zait aipatu dituzuen ideiak. Tamalez ez da sexu heziketa gehiegi lantzen. Uste jendeak badakiela zeinen garrantzitsua den gai hau eta espero dut horren aurrean zerbait egitea. Gai aldatuz, galdera bat bururatu zait. Zuek uste duzuen eraben artean sexu harreman kopuruak nabarmendu direla? Bai, azken bolada honetan 17 urteko nerabe guztiek sexu harremanak dituzte. Nire ikuspegitik zerbait normala da nerabe zaroan daudelako, eta sexu harremanak izatea ohikoa delako. Hori egia da, baina oso garrantzitsua da sexu harremanak izaterakoan sexu prebentzioak erabiltzea. Pasaren egunean irakurri nuen Gaztezulon ikerketa zientifiko batean azaltzen zuten orain gazteok lehenago izaten ditugula sexu harremanak lehen baino. Nik Cuidate Plus web horrian irakurri nuen orain egungo gazteak 15 urte dituztenean izaten dituztela haien lehenengo sexu harremanak. 1971-1975 urteen bitartean jaio zirenak, 19-20 urte zituztenean izaten zituzten sexu harremanak. Orain aldearekin alderatuz, 5 urte aurreratu gara. Irakurri nuen artikuluak zion oraingo gazteak hain garaiz izaten dituztela sexu harremanak ez dituztelako haien inpultsoak kontrolatzen. Nire ustez, gazteak lehenago hasten dira harremanak izaten ez dituztelako beren bulkada emozionalak kontrolatzen. Gainera, uste dut gizartearen presioa eragin asko duela. Eren egun, Diario Libren irakurri nuen nerabezaroan sexuaren mundua deskubritzeko garaia dela, eta garai honetan aldaketa asko bizitzen direla. Sexua ezagutzeko unean presio sozialak gainditu ahal dizu.
Presio sozialak lagunengatik motibatua dago, baina baita ere gazteen dituzte espektatibak lortzearekin zerikusia dauka. Ni zurekin ados nago nahi. Gazte gehienek presioarekin sentitzen dira bere lehenengo aldian txortan egiteko bestela uste dutelako lekuz kanpo geratuko direla. Gazte gehienek lehen izan nahi dituzte harreman sexualak bere lagunak haietaz ez burlatzeko eta alde batera ez uzteko. Nik esperientzia pertsonaletik hitz egiten dut. Nire lagun guztiak jada sexu harremanak izan zituzten, eta nik presio hori sentitzen nuen nire barnean. Sexuari buruz hitz egiten zutenean ez nintzen eroso sentitzen, ez nuelako ezer komentatzeko. Eta orduan presio hori barnean izan da mutil batekin geratu nintzen. Segurazki jende asko zu bezala sentituko dela eta honen errua gazteona da gehien bat. Sexuari garrantzia asko ematen digogula eta ez du uste beste garrantzia ematekoa beharrezkoa denik. Bueno, honekin gaurko saioari bukaera ematen diogu. Espero dugu zerbait ikasi eta ez aspertu izana. Horregatik mila esker entzuteagatik eta hurrengo saiora arte. Agur! Aurrela, gauzak horrela xe daude, eta sinesmen hortan ardazten da gure mundua. Hau izan da guztia eta hurrengora arte. Agur!